Bueno, ez dakigu 5 minutu gehiago itxoin edo ez. Ma, bueno, ez, agian jendea gerturatzen den bitartean egin alduguna da pixkat jardunaldi hauen aurkezpen osoa egin edo, jakingo duzuen, seguro dakizuen ez, gaur hemen hasiera emango diogu Josemi Zumalaberen 20. Urte urrenaren, bueno, urte urrena delako, ez, prestatu diren jardunaldi hauei, jardunaldi hauek prestatzen, ba, batez ere Josemiren lagunak ibili dira, eta gero, ba, Josemi Zumalabe fundazioko kideak, ba, laguntza lanetan edo, aritu gara. Batez ere, gaur bihar eta etzi izango diren mainguru hauek prestatzen. Beraz, bueno, ba, gaurkoa hasiera baino ez da, 5 egunetako programa betea eta interesgarria daukagu, gainera uste dut ez, bueno, ba, ekitaldi ezberdinez osatutako programa dela, eta bueno, ba, espero dugu ba, guztiok disfrutatzea honetaz ez. Ba, hemen elkartu gara, bueno, ba, Josemi izena gogoratzeko, eta ba, elkarren artean zakit, aldela gozatzeko. Gaurko, bueno, mainguruen gaiak edo mainguruak zenolakoak izan ziteken edo zenolakoak izango zirela, ez? Horrei bueltak emoten ibili ginenean, ba, hor zeuden ideiak ziren, ba, nolabait Josemiren kezkak ziren hoiek berreskuratzea, ez? Eta horren, bueno, ba, horren arira aritzea. Eta, bueno, ba proposatu zi, edo guri proposatu zizkiguten gaien artean, ba, bueno, gai guztiak oso interesgarriak iruditu zitzaizkigun, ez? Gaurkoa dugu herri mugimenduak eta formakuntza edo prestakuntza, guretzat, ez? Josemi Zumalabeko fundazioko kideentzat, bueno, ba, gaur egun mai gainean dugun gaia dugu, gu horretaz ari gara lanean eta bereziki interesatzen zaigu. Biharko gaiari dagokionez, kapitalismoak ba aldu alternatiba ba zer esan, ez? Egun bizi ditugun momentu hauetan, ba, uste dugu horretaz hitz egiteko garaia, ez, horretaz hitz egiteko beharra dugula, ez? Eta gure artean, bueno, zenbait gauza adosteko eta bukatzeko, bueno, ba zera, euskal esparru komunikatiboari buruz arituko gara ostegunean, ez? Hori izan zela, guztio dakizuenez, ba, Josemi Zumalaberen kezka nagusitako bat. Gaurko gaiari dagokionez, edo gaurko mainguruaren aurkezpena egiteko, bueno, ba, lehen aipatu dudan moduan, ba, Josemiren kezka zen hori, ba, gaur egun jende askoren kezka da, ez? Zenolako herri mugimenduak behar ditugu eta hoiek lortzeko, ba, zenolako prestakuntza behar dugu edo zenolako gauzak ikasi egin behar ditugu, ez? Batzuk esaten dute, batzuk desikasi, ez? Eta beste batzuk ikasi behar ditugu, eta hori nola egin, ez? Eta hori da, bueno, ba, gaur gutxi gora bera hemen planteatuko duguna. Horretarako, bueno, lehenengo eskertu nahi dizuet ona etorri zaieten guzti hori, ba, ona gerturatzea, eta baita ere, bueno, ba, bai ekitaldi honen prestakuntzan aritu diren guztiei, eta baita ere, bueno, ba, bai ekitaldi honen eta bai jardunaldi guztien edapenean, ez, aritu, lanean aritu izan direnei, ba, bueno, ba, eskerrak emotea. Eta, bueltatzen gara mai inguruaren asuntora, eta, bueno, ba, esan dugun moduan, uste dugu hori, ez? Herrigintzarako prestakuntza, formakuntza, bueno, beharrezkoa den zerbait dela, eta, bueno, askotan etzaiola merezi duen arreta eskaintzen, ez? Baina, jakin badakigu, ez, gure herrian, ba, badirela kolektibo asko, ba, horretan, ez, lanean ibili izan direnak, eta guk gaur hemen dakagu, bueno, ba, horietako batzuk, ez, ezinezkoa da guztiak konbidatzea. Eta orduan egingo dudana da aurkeztu hemen mailaren bueltan dauden pertsona interesgarri hauek, eta, bueno, ba, gero hasiko gara eztabaidarekin. Ez, horre eskuman Nikola Foroni dugu, zenbait lekutan agertu da IPES giteko gidea dela, baina ez da horrela, berak esaten duen moduan, bera, bueno, independientea da, eta, bueno, horrelako, ba, herri
herri hezkuntza eta horrelako gaietan ibilitakoa, ez? Eta bueno, ba orain dela gutxi Euskal Herrian izan ziren, ez, mugimenduak elkarrizketan jardunaldien, bueno, ba bultzatzaileetako bat eta bar, ez? Gerora onago baldin magatoz, haizea dugu bera bai dela IPS egiteko ordezkaria, Hamentxe nire eskerrean Miren Aranguren, emagin kolektibotik datorkiguna, eta bukatzeko hor eskinan, ba Paul Nicholson daukagu, enetik etorri zaiguna. Ez naiz ni luzatuko azaltzen zergaitik konbidatu ditugun pertsona hauek, esan dudan moduan beste asko konbidatzeko gogoa bagenuen, baina ez dago mai honetan guztientzako tokirik, eta orduan egingo duguna da, bueno, ba beraiei hitza pasa, baina hori egin aurretik gustatuko litzaidake azaltzea pixka nolakoa izango den gaurko mai inguruaren dinamika. Lehen metodologiei buruz hitz egin dut, eta guretzat ez horrelako gauzak ba, beste modu batean egin beharko genituzke, borobilen ez dakiz zer, baina askotan ez, ba, bueno, ba, espazioek ez digute horretarako aukerarik emoten, orduan, bueno, ez dakit, horren simulakro bat egiteko, edo saiatzeko, ez, parte hartze hori bultzatzen egingo duguna da, bueno, ba, galdera batzuk bota, banaka erantzungo dituzte mailan dauden lagunak, eta gero publikoari pasako diogu hitza. Ez dugu egingo bakoitzak bota luze hitz egin eta bukaeran zuek parte hartu, baizik eta bueno, egingo duguna da, ba, hiru bloketan edo antolatu dugu mail ingurua, eta bloke bakoitza bukatzen denean zuei pasako dizuegu hitza. Bale? Orduan, lehenengo blokeari dagokionez, bueno, ba, lagun bakoitzak bere burua aurkeztuko du, Nikola izan ezik beste guztiak kolektiboetan parte hartzen dute, edo erakundetan parte hartzen dute, ez? Kontako digute zen olako erakundetan parte hartzen duten, eta baita ere, bueno, ba, zein da erakunde horiek, ez? Formakuntzaren arloan daukaten praktika. Guk onako bidatu ditugu jakin badakigulako, ez, formakuntzaren asuntoa beraien kesketako badala, eta bueno, ba, horretarako gobe dute beraiek hitz egitea, eta ni isiltzea. Bai? Bai. Bueno, niri tokatu da aztea. Lehenengo esperientzialdetik hasi nintzen pentsatzen nozdik ari nintzen horrelako lan egiten. Eta bukaeran trebakuntza horren azpian, ba, nizartuko deto gehieta bost urte gutxi gora bera, gehiengoa Latinoamerikan, eta azken 10 urte Europan maia eta Euskal Herri maia ere bai. Gero eta gehiago Euskal Herri maia. Eta arlo oso desberdinetan, bai, hezkuntza berdintasuna, ekonomiko asunto batzukin, zaretzen eta hori. Eta bukaeran nerentzat azkenean da esatea esperientza dia eraldaketa prozesuaren logikaren inguruko trebakuntza bat. Orduan azkenean da edozen gaia inguru logika hori nola pilatzea eta nola trebatzea, nola gaitasuna hartzea horren inguru. Nerentzat hori da importantena. Orduan, nire nelurermena trebakuntza bezala, ba, ni ulertzen dut ikasteko aukera bat, eta prozesotik ikasten dugun moduan, nol ikasten dugun prozesu batean, eta batzuetan hori hartzen du formatu oso formala, beste batzuetan oso informala mantentzen da, importantena da nola kudeatzen dugu hori, eta modu konsiente nola kudeatzen dugu hori. Eta bueno, eta hori nire ustez da fundamentala edo nabarmena, edo zein aktivistaren zat, edo zein militanteren zat, edo zein personaren zat, eta kolektiboren zat. Nik usten dut trebakuntza lagundu aldugu, ba ikastea maia individuala, hori igual beranduago aterako da, eta maia kolektiba. Ikasitako batzuk dia individuala, beste ikasitako batzuk dia kolektiboa. Eta batzuetan gure praktikatik oso gertu gaudelako, garelako, ba, ezin dugu hainbeste denbora eman, orduan funtzioi hori, ba, trebakuntza egiten du. Azteko hori. Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, ba, ni aizea naiz, egite IPS elkarteko kidea,
Eta, bueno, apur bat kontra esankorra izan daiteke nik hitz egitea GITE IPS-eko formazioan izan duen esperientziari buruz edo prozesuari buruz, azkenean 35 urteko esperientzia da elkartea, ni askoz gazteagoa naiz. Orduan bueno, ba, apur bat kontra esankorra da, ez? Baina nik uste dut bueno, GITE IPS elkarteak baditu bi helburu, pentsatzen dut hasieratik formazioari dagokionez, ez? Edo bi ulertzeko modu edo bi hanka. Alde batetik ezagutza herritaratzea, divulgazio mailan lan egin duen elkartea izan da 35 urte hauetan, apur bat unibertsitateko elitetik eta jakintza horretatik alde ginduz edo hori jasoz, ez, herrira zabaldu nahi izatea izan da helburua eta funtzioa, ez? Eta beste alde batetik ere, ezagutza hori herritaratzeaz gain, bada izan da beste funtzio bat, hainbat gizarte gai edo ba, pilpilan dauden gaiak mai gainean jartzea, ez? Ezagutzera ematea edo bueno, ba, gizarte gai batzuk lantzea era askotakoak eta oso anitzak. Eta azkenean uste dute 35 urte hauetako esperientzia eta ni daramadan denbora honetan ere badaudela elementu konstante batzuk eta da anistasuna, ez? Bai publiko eta espazioan eta baita ere gaietan eta islarietan. Ze, bueno, gure esperientzia bai publikoan eta espazioetan da oso zabala, ez gara elkarte itxi bat edo gaur egun, ez? Gugana datozenak eta gure bulegoan itxita gaudenak, era askotako ikastaroak egin ditugu, tailerrak, mintegiak, zabalak, apur bat taldeka, auzoetan, herrietan, batez ere Bizkaian, mugitu izan gara, hori da gure espazio naturala eta Bilbo batez ere, baina auzoko talde txikienetatik ba, erakunde oso bati formazio eskaini diogu, gure eskaintza izan da oso zabala, oso anitza zentzu horretan. Eta bueno, anistasun hori ere izan, ikusi izan da gaietan eta islarietan, ez? IPS-en ibilbidean ba, gizarte gaiak izan dira beti, baina oso ezberdinak, azkenean gizartean dauden gai horiek lantzeko protagonista asko egon daitezkelako eta modu asko, ez? Eta beti saiatu izan gara ba, informazio guzti hori alik eta modu zuzenean zabaltzen, ez? Eta horregaitik espazioak oso anitzak izan dira, asko mugitu gara, ahozko transmisioari garrantzi handia eman diogu, eta de hecho IPS-en paperean dauden gauzak edo gaur egun digitalean, ba, beti izan dira bigarren mailakoak, ez? Beti izan da bestearen osagarri, eta gure lana normalean oinarritu da aurrez aurreko lanean, ahozkotasunean, ba, hori, ba, itzaldiak, mai inguruak, ikastaroak, eta gero baita ere protagonista ezberdinak edo gaiak lantzeko ikuspegi ezberdinak. Askotan ekarri ditugu protagonista zuzenak, ba, ez dakite, ekialde hurbileko gaiak, eta ekarri ditugu emakumeak ekialde hurbiletik lehen pertsonan kontatzeko euren esperientzia. Gero ez dakite, ba, krisiari buruz gaur egun hitz egiten da, baina aurretik ez, hitz egin izan da jendarte ereduari buruz, sozialismoari buruz, anarkismoa, ez dakit zer, horretan ere oso islari anitzak izan ditugu, unibertsitateko irakasleak, baina baita ere ez, militanteak, eta bueno, nik uste dut hori izan dela gure oinarrietako bat, eta gaur egun ere ba, hori da gure oinarri bat, ez? Batzuetan ba, hori IPS-en eskaintza oso zabala izan da, eta eskaera ere oso zabala izan delako. Eta hori da, apur bat, ez, gure ezaugarria. Bueno, arratsaldeon. Bueno, ni Miren naiz, Magin elkarteko ordezkari gisa etorri naiz,
baina egia esan emagin elkartea zer den ezin deula ez da ere azaldu, ez badeu azaltzen Euskal Herriko Bilgune Feministaren egitasmo bat izan zala, bai. Bueno, dakizuen ez Bilgune Feminista bain dela 10 urte ja pasatxo sortu zen, eta guke, bueno, proposamen hori idazten ari ginala, eta Bilgune Feministaren ba, pixkan nondik norakoak zehazten ari ginala, ba, ba, bueno, ba, jardungo ginen ildo estrategiko eta antolakuntza eredua eta guzti horretaz aparte, ba, ikusi izan ere behar oso oso garrantzitsu bat zala formazioari tarte bat ematea, eta bueno, prestakuntza horrei edo ba, tarte bat eskaintzea, ez? Desiente eztabaidatu genuen prestakuntza formazioari ze tarte eman behar genion, ez bakarrik formazioari, akaso ere bai ikerketaren hildoari, garrantzitsua ikusten genulako, bueno, batetik ba, somatze genulako Euskal Herrian oso azterketa gutxi zeudela ba, Euskal Herriko ikuspegi horretatik, bai, eta gutxiago, ba, genero bereizkeri hori edo sexuen arteko bereizkeri hori aztertzen zuenik, ez, Euskal Herriko ikuspegi hortatik. Orduan, bueno, ba, egia esan oso asmo edo handia izan arren, ba, bueno, hasi ginen pixkanaka gaur egun emagin elkartea dana sortzen. Emagin elkartea esan bezala hortaz arduratuko litzateke, ez, ba, militantzia eta formazioa edo, bueno, beste modu baten esan da igual da, teoria eta praktika horren uztarketa bat ematen, ez? Eta ikuste genuen, ba, azkenean eguneroko jardunak, ez, eramate izula, ba, askotan formazio hori bigarren plano batean ustera, edo ez behintzat ez elikatzera, ez, antolakundean bertan, baizik eta igual formazio hori beste eremu batzuetan, ba, unibertsitatean izan daitekela, edo beste ikastaro batzuetan izan daitekela, hor bilatzera, eta ikuste genuen, ba, bueno, autoelikatu behar genuen ginela, ez. Esan bezala horretarako sortze deue emagin, eta emagin naiz eta ez sortu bakarrik formazio ikuspegiarekin, baita ere dokumentatzeko eta bilketa bate egiteko helburuarekin sortu arren, pixkanaka urteekin ba, egin duguna gehien bat izan da ba, ikerketa eremu horretan sakondu. Ikerketa ez ulertuta bakarrik, bueno, bere dimentsio guztian, baizik eta bueno, ikerketa ere oso txikiak egiten, hau da gure arteko, ba, bueno, pues, gure artean emandako eztabaidaren ondorioz, ez, ateratako ondorioetatik, ba beste ikerketa handiago batzuetara, eta ikerketaz gaine be, ba, asko zentratu gara esan bezala formazioan, ez. Emagin elkartea gaur egun arduratzen da Euskal Herriko Bilgune Feministaren formazio behar nagusietaz, hau da, ba, gugea igual gaiak pixkate lantzen ditugunak, sakontzen digunak, eztabaidatzeko, ez, eztabaida hori pixkate prestatzen dugunak, naiz eta egia den ere bai, ba, bueno, Bilgune Feministak bere kabuz ere beste gai asko lantzen dituen eta prestatzen dituen. Horretarako, ba, normalean asanbladetan eztabaidatze deu eta formatzen gara, eta baita ere, bueno, hartzen ditugu beste espazio zehatze batzuk urtero inpepinableak dianak, formazioan soilik zentratzen garenak. Bestetik ere, ba, bueno, ba, formazio zehatzagoaz arduratzen gara, eta horretarako sortu deu, ba, gure militantzia zuzena, baina baita ere sare guztiari zabaltzen diogun eskola feminista. Hau da, ez da zerbait publiko, erabat publiko ite deuna, beste erakunde batzuk iten duten bezala, baizik eta bueno, gure sarerako eskola izango litzateke, eta helburua ba hoize izango zen, ez, gai batzuetan sakontzea, baina bereziki gure arteko eztabaida sustatzea eta elkarren artean ikasten jarraitza, eta bueno, ondorio zehatzetara ere iristea, ez, teorizatzen
jarraitzea nolabait. Zergatik ba iruditzen zaigulako, bueno, patriarkatua edo kapitalismoa edo askotan ba gure etxaitzate dazkaun sistema edo proiektu hoiek ikuste deulako oso oso errez moldatzen direla bueno, ba jendartean ematen diren aldaketetara, ez? Eta hortaz ba bueno, ba guk pixka ta aurre hartu nahi badiegu, ba hien inguruan modu iraunkor batean hausnartu eta aztertzeko beharra ikuste dugu, ez? Ta bueno, horretarako sortze dugu eskola feminista eta gero ere, bueno, kanpora begirako formazio bat eskaintze dugu. Zergatik, ba iruditzen zaigulako ere bai kontzientzia pizteko edo kontzientzia feminista pizteko tresna nagusietako bat dela edo beintzat oinarrizko tresna bat dela, ez? Formatzea, eztabaidatzea eta horrelako eztabaidetan parte hartzea. Hortaz, bueno, ora bate lotuta ikusten ditugu militantzia eta, osea, da teoria eta praktika, militantzia eta formazioa eta iruditzen zaigu hori, ba militantzia dela edo izan beharko lukela beintzat ikaspen prozesu iraunkor bat, baina batzutan ere bai ba gaientzen dian militantzia ereduek ba ez dute aukerarik ematen ba formatzen jarraitzeko eta benetan erakunde horretan ba interesak asetzeko edo formazio beharrak asetzeko, ez? Horregatik guk egin genuen ba bueno, desoreka bat igual izan daiteke batzuentzako, baina bueno, beintzat apostu ba sendo bat hortan jarraitzeko. Eta bueno, ez naiz gehiago luzatuko porque haiek ere ez dian gehiago luzatu, así que gero sartuko gea beste gai batzuta. Eskerrik asko, Marta. Lehenengo aitortza bat fundazioari. Fundazioen papela aliantzan formakuntzan oso importante izan orain bada 12 urte. Espadakitze zuek komuntaten basari, baina orain bada 12, 13 urte bihurtu zen aliantza bat hemen eta munduan izenekua, eta gero hortik sortu zen beste movimiento bat foru sozialak bi pentsaten dut lortu zen, eta nun fundazioak olakse aliantzan banko de pruebas bateko moduko bat, eta ikasteko espazio bat zen, metodologia banko bat bebai, eta hor zeuen papela benetan importantia zen. Bueno, historiak esaten dago hori, han gelditzu zala beste biktima bat gehori historiana, baina eta horren Mikel eta Susana eta beste batzuk denpor asko emoben eta lan interesante asko. Bueno, neu baserritarra naiz. Orduntxe errez dakot, nahi dut zen guk eitzen deu lan txatekuaz eta gara, bueno, nore eksperientzi personala da bia kanpesinatetik eta ene bizkaiatetik, geizen baten, ez, orduntze. Guk eitzen dugu bia kanpesina da lan da sare antolatu bat, 250 milio baserritar, baserritarren sare bat, mundu osokua, oso desbardina, orduntxe geure prinsipio ardatz nauzia da formakuntza. Formakuntza lortzeko ulerpen bat, analiziz mankomunau bat, eta estrategia ekintzana mankomunauena. Orduntxe hori formakuntza geurentzako oso fundamentala da. Eta lortzeko hori erabiltzen dugu tresna diferentiak, interkambizua, simbologia, mistika, asko egitza esateko Paulo Freiren hizkuntzana. Ez gara movimento religioso bat, baina, bueno, badaoz musulman asko eta kristiago asko, orduntxe bai emoten dago ikuspuntu luziao, ez? Gero beste ardatz nauzi bada horizontalidadia antolakuntzan, dako espazio formalak eta informalak, ekintza nauzi baten aurrian dako prozeso haundi bat formakuntzena, ulertzeko situazioa, ulertzeko zer dan ekintza bat, biolentzian buruzko debate sakon bat,
eta lortzeko disiplina kolektibo bat. Hori lortzeko ezinbestekua da formakuntza luzia eta oso komplikaua, baina, bueno, horizontala dalez, pues oso inefikaza da, baina lortzen dugu, neure ustez, bihar duguna, eta da mankomunatia ikuspuntu bateratu bat. Eta, klaro, da formakuntza bat beste eredu batentzako. Da formakuntza bat beste eredu ideologiko batentzako, beste eredu, bueno, da eredu antikapitalista bat, eta eredu batentzako dela gorentzako gore ardatza elikadura burujabetza. Eta hori ulerpena datorrena betik gora, baina askanean mankomuna itzen dugu hori dugu. Eta hor, igual interesantia da ulertzia bebai, gorentzako dana pentsamentua, dala ideologikua dako reflejo konkreto bat, likadura, baina bebai konsumua. Da bebai genero harremanak. Bebai beste ekoizpen eredu bat, ze argi dago, eredu neoliberala dako pakete teknologiko neoliberala. Eta elikadura burujabetza kontzeptua dako beste teknologia, beste eredu teknologiko bat. Ene Bizkaiak, Ene Bizkaia da organizazio, baserritarren organizazioi Bizkaian, ez gara asko Bizkaian, baina guk be gure ingurutik lantzen gaoz, eta azkenengo 10 urtean formakuntza izan da, formakuntza eta aliantzak izan dira geure ardatz nauzizak, ze guk be nahi dugu izan organizazio transformatzaile bat. Orduntze urtien ziar dakeu formakuntza formala, ero informala, 1500 personentzako, ideologikua eta teknikua, beste eredu produktibo batekua, agroekologikua eta abar. Elburu diferentiakin bat sortzeko kontzientzia bat kontsumo aldetik, eta lortzeko bez konsumo taldiek, eta lotzeko hori instalazio barri bat gaztientzako, beste eredu produktibo baten, antolatuta, eta beti jokatuta realitate lokaletik. Ez azkanean formakuntza izan bida lokala, izan bida konkretua, eta izan bida betik gorakua. Ta igual horrekin Marta Milesker. Vale, hasieran esan dudan moduan, ez? Herri mugimenduak anitzak dira eta gaur mai honen bueltan, ez? Ditugun pertsonen esperientziak ere anitzak dira, biziri daude denak eta orain, bueno, hortze zaudetenok ere biziri zaudetenez, ez? Jokinek mikroa dauka, orduan norbaitek zerbait esan nahi baldin badu, ekarpenen bat egin nahi baldin badu, hori ez, zenulako ekarpenak egiten dio formakuntza aktivistari, edo esperientzia zehatz baten berri emon nahi baldin baduzue, hitza zuena da. Batzutan olako minuturen bat pasatu behar da jendea animatzeko. Bueno, beste inorez denez animatzen, Mirenek zehose botako gau. Nei interesgarria iruditu zait zuga aipatu dituzun bi gauza, baina igual gustatuko litzake berrezak ondu dezakezun. Batetik aipatu duzu espazio formalak eta informalak dazkazuela, eta igual horren inguruen aber pixka gehiago aipatu dezakezun. Eta bestetik komentatu duzure bai, disiplina kolektiboa lortzeko helburua
dakazuela, eta hori nola lortzen dezuen, ba, gustatuko litzake, igual bizkatu horri buruz zitea. Txania. Espazio formalak eta informalak. Lortzeko azkenean ulerpen bat, ulerpen man komunau bat. Daola ikusitza ekintza bateri, ero helburu batzuetara. Espazio formala alda izan interesantia, baina gure esperientzia da espazio informalak direzela. Benetan, izten dabena, bueno, sartzen dabena konzeptu arrizak. Eta hor, simbologian papela, mistikan. Mistika ez da mesa ero elisakue, baina da mistika emozionala. Azkanean mundu aldatuko emozioen bidez, ez, inteligentzian bidez. Orduntze, hori aberastuin bida. Eta Europan badakitz oso gatsa da, baina, bueno, igual Nikolak be esango dau, hori Latin Amerikan gauza bat harin ikasten da, baina, ikasten da. Formakuntza itzen da ulertzen, partizipaten, solidaridadi. Iez konzeptuek aldatzen da, baina, aldatu mundua. Gero, espazio formalak dakuz be, bai, eta... baina hor, karakteristikan nauzizadebe bai da horizontalidadia. Sujetu izan bida, sujeto de akzion. Ezin jau ikui formakuntza vertikal bat. Eta horretarako, sarritan nahi dau izan, inefikazak garila. Listuena ez da izan bihar abilena. Nahi dut esan, zate baterako, munduun zier dao, movimento bat esaten dana kanpesinoa kanpesino, eta da, baserritarra bera iruten dabena jakinak ero kulturak batetik bestera. Ero esate baterako azizen kontuen. Azizen kontuen diraz gehizenetan emakumeak, herriko nauzizak, eta Euskal Herri zen be, bai? Euskal Herri zen be, oninoko dakeu, baserritar nauzizak emakumeak, gordeten dauena azizia, eta transmituten dauena horrek jakinak beste generazioa. Hori formak zinioi, ez da gitz, erantzun bat. Eta gero, disiplina. Disiplina be, berriro, goitzik bera ezin ja izan. Eta horretarako lan luzia, sakona eta oso inteligentien bida lortzen konsensuek eta ulerpenak eta neuke adibide bat guk ikuiden duen bueno, gure enemigo handia izan da munduko merkataritzako erakundea, ez? OMC. Eta horrek borrokak fuertik dira, izan dira konfrontazio oso fuerte. Orduntze debati du bida dana. Zer da violentzia, zer ez dan violentzia, eta nor arte aldun zuen, zelako orduntxe da debate oso sakona, eta azkanean akordu bat egin bideu, bueno, onarte. Eta, klo, Europan violentzia nahiko zain duitzen du, baina beste toki batzutan, beste marra bat da, hori marra, la linea roja, hori negozioen bidea, eta hori ez da itzen mai baten bakarrik. Hori da prozeso bat, formakuntzako prozeso bat. Eta hor duntze, disiplina izan bida konsensua bat. Bota zinio bat ezin dugu. Bale, oso ondo, ba, aurrera egingo dugu, esan dugu moduen blokeka antolatu dugu mai inguru hau, eta orain bigarren blokeari egingo diogu, egia esateko gauza batzuk, dagoeneko, bueno, ba, atara dira, eta egingo duguna da, ba, pixkat horiek berrartu, eta, bueno, justo orain Paulek hitz egin dugu, baina pentsatu dugu lehen hortik hasi garen ez, ondik, bueno, hortik astea. Edo bestela miren, ez, azteko, eta hola, orduan, bigarren bloke honetan, bi galdera edo ditugu ardatz, ez? Alde batetik,
Ez, herri mugimenduen baitan, ez, formakuntza ulertzeko eran zenolako aldaketak egon diren, ez, haizeak esan digu IPES adibidez, 35 urte da bilela lanean, ba, zenolako aldaketak egon diren, ez, beste batzuk naiz eta ibilbide ba, horren luzea ez izan, bueno, ba, esperientzia desberdina egituzue, eta baita ere, bueno, ba, gaur egun, ez, zenolako utxuneak antzematen dituzue eta aurrera begira ze indartu beharko genuke, ez? Formakuntzari dagokionez. Gauza batzuk aipatu ditugu, ez? Mistika, horizontalitatea aipatu ditu Paulek, Mirenek aipatu du ere, bueno, ba, formakuntza prozesu irankurra izan behar duela edo baita ere, ez, batzutan, ez, ditugun militantzia eredu hoiek ba ez digutela ba formakuntzarako denborari ikusten eta orduan, bueno, ba nahi baldin baduzue, oraintxe, bi galdera hauei ekingo diegu. Bueno, nik egia esan urte batzu ni joa militatzen, da orduan ez dakit oso ondo, orain dela 20 urte, 30 urte, ze lotura ematezan formazioa eta militantziaren artean, baina... Baina, bueno, ba, igual jaso dudanagatik edo batzutan igual ba, ikusi dudanagatik edo bizi izan dudanagatik, ba, nik, bueno, aldaketa batzuk ikusten ditut. Ez bakarrik formakuntza alorrean, zen nik uste oso egoera bat lotuta dagoela militatzeko moduekin eta antolatzeko moduekin, ez? Nik uste garai baten militantzia eta formazioa oso oso lotuta zegoela. Nik behintzate uste de dala ere bai, ba bueno, bazkenean marxismoak akaso gaur egun dakan presentzia baina gehiago zekane garai batean eta teoria eta praktika eta praxisan inguruan. Osea, eztabaida hori askoz, bueno, pilpilea gozeon gaur egun baino, gaur egun badao, beste igual beste hizkera batekin o beste kontzeptu batzukin, baina bueno, iruditzen zait formazioaren alde ba bueno, apostu oso sendo bat egiten zala. Nik uste bueno, hemen esperientzia ezberdinak dazkau, baina herri mugimenduan orokorrean igual aztertuta ez dakite hori ezote dan gaur egun utxunetako bat, ez? Hau da, hildo zehatz bat jartzea edo martxan jartzea horrekin lotuta egoteko. Hau da, formazioarekin lotura dakana. Egia da ere bai, daudela espazio pila bat, ez? Formatzen jarraitzeko, ba, horrelako mainguro, ikastaro, itzaldi, tailer, master eta bar, baina uste antolakundeetan barruan, ba, apostu hori, bueno, modu ba, iraunkor batean egin beharko litzatekela. gaur ere, ba, bueno, pues beste lankide batzuekin hitz egiten, ikuste genuen akaso ere bai, ba, garai baten autodidakta izatearena, ba, ez dakit, zela un baloren alza eta gaur egun ez dakitzen bateraino ezote deun uzten beste batzuen esku, ez, gure formazioa. Hau da, ba, unibertsitatearen esku edo ikastaro hau ematen didanaren esku eta ezote ditugun galdu ere bai, ba ez dakit igualdan sobre informazio bat daukagulako, hau da, informazio karga bat daukagulako edo inoiz baino eskaintza zabalagoa dagoelako edo, bueno, horiek dira ez dakit uzten dituane galderak edo, ba, ba hori, hirugarren pertsona baten edo hirugarren beste erakunde baten esku uste dugula gure formazioa eta ez dugu guk ba, gure tresna propioak ez ditugu bilatzen, ez dugu sakontzen, ez, iguale bide horretatik eta bueno, nik uste hori ere urteekin aldatzen jundala. Gero ere bai, bueno, ez dakit, garai baten kuadro politikoaren figura hori oso presente zegoen eta bueno, naiz eta nere dudak dauzkadan, ez, eredu hori gustoko dudan edo ez, ba bueno, iruditzen zait horrek eskatzen zula antolakundean bertan ere bai formazioaren aldeko apostu askoz garbiago bat egoteko. Nik igual ja pixka zentratu dago mugimendu feministan, bueno, iruditzen zait zerbait kuriosoa gertatu zaigula. Ustet ba bueno, berdintasun politikak martxan jartzen direnetik eta teoria feministaren garapena edo ba, akademian edo unibertsitate esparruan sartzen denetik
hola horrena asako, bueno, 80. hamarkadan gehien bat eta 85. urtetik aurrera bereziki, berdintasun politiken aldeko apostu, bueno, nazioarteko apostu sendo bat egiten danetik, iruditza zait elkarteetan, hau da elkarte feministetan edo antolakunde feministetan, eztabaida hori eta teoria feministetan sakontzeko behar hori pixkate alde batera utzi dela. Eta inkluso esango nuke pixka gehiago ez, iruditza zait ere talde feministetan jarduten garenak soilik, hau da ez garenak igual akademian edo ez gaudenak akademian, inkluso konplejo antzeko bat daukagula, ez? Ez gara teorikak, orduan ez gaude nahikoa formatuta feminismoaz hitz egiteko. Hau da, gure jarduera eta gure bizipena eta gure esperientzi propioa ez da nahikoa, hau da, diskriminazioa gure gorputzean bizi dugun guzti hori ez da nahikoa feminismoaz hitz egiteko edo beste eredu batzuetaz hitz egiteko. Eta nik uste hori badaola lotuta ere emakumeok historikok izan dugune rolarekin, hau da gure burua pixkate gutxi estea eta balio nahikorik ez ematea, baina iruditzen zait ere dela sortu dalako, bueno, guk deitzen diogu feministak ordez lista horren zeakin, ez, batzuk asko dakitenak eta teoria asko kontrolatzen dutenak, baina kaso ez dianak gero mugimenduetan jarduten, hau da, adituaren figura hori edo intelektualaren figura hori, baina errealitatean eragiteko kapazitaderi gabe edo edo eragiteko gogorik gabe, ez. Orduan, gure ustez behintzat oso garrantzitsua da, hau da, berdintasun politiken aldeko apostu bat egitea, eta akademian ere, teoria feminista garatzen jarraitzea, baina horrek ekarri du profesionalizazio bat eta teknifikazio bat militantziari behintzat mesedez diona egin, ez? Feminismoa geroz eta gehiago lotzen da, iruditzen zaigu guri behintzat, akademiarekin eta instituzioekin, eta geroz eta gutxiago lotzen da borrokarekin eta militantziarekin, ez, eta hori iruditzen zaigu badala mugimenduaren utxune bat, baina bereziki da instituzioen apostu bat, ez? Orduan horrei iruditzen zait ez diogula aurre hartu garaiz, hau da errealitatea ez genula oso ondo aztertu eta sakondu. Eta, adibide da jarriko, askotan berdintasun teknikari bat izateko, feminista zaren edo ez berdin dio, 20 urte igual jarduntzea mugimendu baten lanean, oso modu aktiboan, eta aldiz, master bat egiten baduzu, hau da 200 orduko titulo batekin, ja nahikoa dakazu postu hori eskuragarri izateko, ez du esan nahi aterako duzunik eta ondo egingo duzunik gerora zure lana, baina guri behintzat desoreka handia iruditzen zaigu, ez ematea garrantzirik adibidez 20 urtetan jarduteari borroka baten eta sakontzeari. Nik uste honek ere ekarri duela individualizazio bat, ez, eta kolektibotasunari kriston garrantzia kentzea. Guri gertatzen zaigu, guri askotan eskatzen digute formazio bat, baina ikuste deun nola irabazten dun izen propio batek emagin elkartearen izenean formazioa ematea baino, ez, eta guk ordezkatze deun nola bait proiektu politiko oso bat, ideologi, ez, 35 urte baino gehiago dakan ideologia bat, eta garatzen jundana 35 urte hauetan, eta pertsona batek inondik inora kendu eta pertsona horrek dakan jakintza guztia eta ezagutza maila, ez gara gu izango orain inbizibilizatzen azten dianak emakumeak edo gizonak, baina iruditzen zaigu ere kolektiboari garrantzia eman behar zaiola, ez, eta berdin formatu dezakegula kolektiboek eta pertsonek, ez, masterrik ere eukigabe, eta baldin badakau, igual asko zobeto, baina horrek nahi behintzat duda pixka sortzeit.
Eta guri ere bai, ba, bueno, behintzate feminismoan beti dakau tendentzia leno esaten nunari jarraituta, edo ez gaude nahikoa prestatuta, edo kanpoko exigentzia izugarria da, ez? Eta formatuta egon behar deu gai guztietan eta jakin behar deu hirigintzaren inguruan eta baita ere prostituzioaren inguruan eta masturbazioaren inguruan eta ba sexuen araberako lanbanaketa eta zaintza lanak eta ezakitu. Osea, gai guztietaz jakin behar dula eta bueno, beintzat guk pixkat exigentzia hori ere somatze deu askotan, ez? Ba, emate dula, ba hori, ba gai guztietaz jakin behar deula. Guk bueno, utxune gehiago edo erronka gehiago ikuste ditugu, baina bat iguale hola bereziki garrantzia ematen ari geana azken aldian da, ba bueno, iruditzen zaigula militantzia ere duen inguruan aztertu behar dugula, bueno, pixka Jose Mizuma Laberen fundazioak lagundu eta ari geha igual gukasunarketa hori egiten, baina bueno, garrantzitsua iruditzen zaigu hori ikusi dugulako azkenean, ba, militantzia eredu klasiko batetik gatozela, guk hori jaso deula eta bueno, pues batzutan militantzia gehi igual sufrimenduarekin lotzen dela batzutan edo bueno, ba fustigazio horrekin eta ez bizikrenekin, emozioekin, elkarren zaintzarekin, elkarren arteko harremane afektiboak sortzearekin, hau da disfrutatzearekin edo gozatzearekin, ez? Eta, bueno, iruditzen zaigu, ba, Euskal Herrian hori badala erronka handi bat, seguramente Hego Ameriketatik asko ikasiko genuke, baina, bueno, ixen momentuz. Bai. Bueno, ba, ni apur bat ere Mirenek esaten duenaren ildotik, ez? Azkenean, ze aldaketa eman diren formazioaren alorrean, ba, IPSen 35 urte hoietan, ba, asko izan dira aldaketak, jendartea ere askoago aldatu delako, eta Euskal Herria bera, eta baita ere hezkuntza formala bera, ez? Ba, IPS sortu zen 1977, Franco hil ondoren, eta nik pentsatzen dut aldaketa nagusiak eman direla eskaintzan, eta bai, zabaldu da eskaintza eta hezkuntza formalak pisu handi hartu du eta bueno, alde horretatik ikusten dut aldaketa desente baita ere herriaren partetik, ez? Lehen igual eskaintza esena hainbestekoa edo baziren gai asko ordura arte ezin zirenak landu oso modu errezean, eta orduan bazegoen jakinmin bat, grina bat, ez, teorizatzeko, praktikarekin lotzeko, formatzeko, azkenean ez maila akademikoan edo profesionalean, baizik eta militante bezala, herritar bezala, pertsona bezala, ez? Eta hori igual gaur egun gelditzen da askoz ere dibertsifikatuago edo bueno, diluitua, ez? Eskaintza zabal horretan eta hezkuntza formalaren eredu horretan, ez? Eta alde horretatik ikusten dut gaur egun zaila dela hori, ez? Behar horiek identifikatzea, ez? Zer behar du militante batek, aktivista batek, zer behar dute herri mugimenduek formazioaren esparrutik botereguneetatik jasotzen ez dena, ez? Bueno, uste dut hor badagoela zailtasun bat behar horiek identifikatzeko, baina baita ere baloratzeko, ez? Herri mugimenduetatik egiten den lana, ez? Apur bat Mirenek esaten zuena, ba, mugimendu feministarekin gertatu dena uste dut orokorrean herri mugimendu guztietan gertatzen dela, ez? Produkzio propioa eta formakuntza propioari garrantzia kentzea ez dizutelako ematen, ba, unibertsitaterako kreditu bat edo kurrikulumerako ez dakit zer, ez? Eta alde horretatik ere ikusten dut formazioa
bihurtu dela edo bilakatu dela ere merkantzia bat, ez? Merkatuak asko eragin duela horretan eta ba orain nahi da alik eta lasterren eta ez ba ni noa ikastor batera eta ja sta eta dena eginda dago, ez? Formazio iraunkor hori lantzea, autoformazioa, jakin min hori pistea eta horretan sakontzea, ba uste dut hori gelditu dela, ez? Apur bat bazterrean, ba gaur egun bizi garen arintasun horretan eta bizi erritmo basati horretan eta produktu bat bilakatu da ere formazioa, ez? Hartu eta bota eta lehenengo ikastaro hau eta gero beste hau eta ba apur bat jendarteak izan duen bilakaerarekin ba paraleloan doan zerbait eta horiek dira gaur egun ikusten ditugun ahuldade edo zera nagusiak eta baita ere erronka bilakatu behar direnak, ez? Azkenean ahuldade horiek. Da? Ni ados, ni uste dut bai aldatzen da segun ze urtetan hartzen dugu eta ere bai segun ze tokitan. Ni uste dut igual modu simplegi, baina zegoen momentu bat beharren arabera, beharra zen gai ingurun utxun batzuk, eta orduan trebakuntza zen gehiago diseinatuta gai batzuk inguru. Orduan, segun ze movimentu, ba, gai hori inguru, movimentu bakoitza bere gaia inguru, ba, trebakuntza batzuk hori da ezagutza, konzebituta, gai bat edo gaitasun bat gai baten inguru edukitzeko. Ni uste dut hori bai balio du ere bai formazio politiko ideologikoarekin edo ideologikoari dagokienez, hori da azkenean ba behar dugu gaitasun gehiago mai ideologiko orduan trebatzen dugu horrekin. Ni uste dut gero eta gehiago orain aldatzen ari dira, nire ustez hobetzen ari dira, eta asko gehiago ulertzen ari da azkenean trebakuntza berez dira bakarri bai ingurun, baina edo zein eraldaketa prozesu dira persone arteko prozesu bat, eta prozesu hori dauka berrirakurtzeko identitario bat, edo berpozizionamentu identitario bat, eta hori kudiatu beharko dugu. Eta hori da nabarmena nire ustez edo nagusiena. Ez da inbeste zenbateraino ezagutzen dugu gai bat inguru, baizik zenbateraino gaitasuna daukagu sujeto aktibo besterekiko. Eta konsiente egitea prozesu bat, prozesu identitario bat, eraldaketa prozesu nerentzat hori dira, eta saiatzen egea herri movimentu ibiltzen, bultzatzen eta gauz egiten eraldaketa soziala lortzeko. Gero beste elementu nerentzat orain ere bai, gero eta gehiago lertzen da, dia azkenean gu eta gizarte berdina gea. Orduan zegoen momentu bat dena zen diseinatuta gizarte begira, eta orain beste momentu eta beste sektore batzuk hasi ziren diseinatzea persona begira, eta ni uste dut gaur egun ba ulertzen, gero eta gehiago ulertzen da gu gure inguru hurbila eta gure inguru soziala gauza berbera gea, osea berdina gea, ezin dugu deskontekstualizatu persona gizarte batetik. Ordua ez dago lehenengo ni aldatuko nahi gero gizarte aldatzeko edo gizarte aldatuko gea gero gu aldatzeko, berdina gea, aldatzen gea gizarte aldatzen den bitarte. Eta orduan ni uste dut hori aldatzen ari da, eta orduan trebakuntzere bai edo ikastetoko prozesu gero eta gehiago dialotuta persona bere inguruarekin eta bere erronka sozialarekin. Eta berdina dia, azkenean persona angu ditzen dugu sentikuerpo pensante garela, eta horrekin ibili beharko dugu, eta horregatik ez du balio bakarri gauza ideologiko bat edo razional bat, eta ez du balio ere ez gauza edo bizipena bakarri bat. Baizik hiru gauza hori, bai gorputza, bai sentimentu, bai razionalidade, parte bera dira. Adibide bat oso interesgarria nerentzat da, elkarra, movimentu elkar artean nola ikasten dute, ba, ze, ni Peruko adibide bat botako dut, eta da nola lortu zuten movimentu feminista
minan kontra ibiltzen dutena edo defensa lurraren defensa ibiltzen duten artea ulertzeko gure herria eta gure gorputza berdina dira. Azkenean territorialidade hori individuala eta herriko territorialidade konzeptu bero oinarrituta edo elementu berdino oinarrituta daude. Eta hori ematen du gaitasuna lortzeko bi movimentu artean presionante bat normaleta ez dugu lortzen. Bestela beti da besten erronka. Eta, bueno, gero nere ustez, beste elementu bat oso importante jazpimarratu dago, igual errepikatzeko, da azkenean dago lotura bat gu egiten duguna, eta lortzen badugu aldatzea bai edo ez. Orduan erentzat ez da importante, beno nere praktikatik abiatuta, zenbateraino egiten ari geha gauza bat, baizik zenbateraino mantentzea ari geha koherentzia gauza hori eta gure praktikartea. Eta handago nerentzat erronka ondiena. Ja gaur egune ez du balio esatea parte atzai izango geha eta deno alde batetik bestera diseinatzea. Ba, zer eta nola, ja berdina edo antzekoa dia ezin dugu modu artifiziale esatitu. Zer eta nola existitzen dute elkarrekin. Eta bueno, eta gero daude erronka batzuk harremana artean, zenbateraino importante da harremana, ez da komplementario bat, harremana ona behar dugu gero gauz egiteko, ez erakitzen dugu persona artean, eta harremana dia personaren elementu bat, edo kreatibidadea, ni hori adibide Euskal Herria falta asko botatzen du, modu batean jentea egoera bizi den egoeragatik sentitzea gai liberatzea formatu desberdinetan, gauza batzuk bai oso erratza liberatzen dugu, baina beste formatu batzuetan kriston muga sentitzen dugu hemen liberatzeko. Eta bueno, ba igual hori. Igual asunto nerentzat da nola lortzea identitate kolektibo bat edo eraikitzea identitate kolektibo berri bat elkarrekin. Ordua elkartrukatzea hori, adie, gu estrategia bezala asko ibiltzen ginen trebatzeko, bada nahi badugu ikastea, bale oso ondo, orduan egingo dugu zurekin, prozesu bat Mirenekin, bere erakunden. Eta hori da modu egokiena ikasteko. Saiatuko geha gu daukagun, edo ezagutzen dugu, eta daukagun praktika berarekin aplikatzea bere inguruan, eta konfrontazioi hori praktika baten ingurun, ba ikasten da. Eta hori aldugu egin, elkarte artean, jente asko artean, bi persona artean, eta hori. Vale. Orduan txenek dakot, zei puntoro. Bat da, nire ustez oso importante da, formakuntza izatea antolatua, kolektibo baten. Eta helburu kolektiboak begituta bebai. Orduntxe, antolatuta kolektibo batetik eta kolektibo kontekstu baten. Gero, beti joango da, tensio ideologikoa parte batetik, eta gero, beren erabilketa praktikua. Gure kasuan argi da. Zelan, zelako injarra emon debate ideologikoari eta formakuntza ideologikoari eta zelako injarra emon trebatasunari, zuk esan duzunari, zelan hori praktikasuna eta gero teorikia. Beste gauza bat, zain jubi direaz espazizuak, emakumien espazizuak, gaztien espazizuak. Baina batera, ionbida ikuspuntu aliantzak lortzeko formakuntza prozesuak. Guntze, hor nire ustez badak erronka importante bat eta oinarte falta handi bat. Zenan lortu formakuntza bat movimento desbardinen tartien. Zelan neuk egin zeueri ulertu neure arazuak. Eta zuk zelan neuri egin ulertu zeure arazuak. Eta hori da formakuntza berezi bat eta metodologia berezi bat.
guk baserritarrak moduan bihar deuz aliantzak. Gu gara gizarteko movimento bat. Gu ez gara sektorial bat. Orduntze hori geintzia bihar dau formakuntza berezi bat eta melodia berezi bat. Bihar dau ikerketa prozeso diferentia. Ikerketa ez kapitalista vertikala, patriarkala. Bihar dau beste prozeso realitate bate aztertia gure realitatea. Eta beti, ero sarritan ikusten dau beste eredu, ez? Neure ustez, bebai, gizarte oso komplejua da, ez da? Ta, gein ditu bidau formakuntza sektoriala, neuria. Gein ditu bidau, bueno, izan bigara pizkat gehiago poli, zelan da, polimilitantzia, ez da? Ez zuk izan duzuna, dana, baina bai kapazak izan bigara aliantzan prozesuek hartzea. Eta gero ja askanez ekintzan pedagogia, pedagogia de la acción, ez da gitzen lan euskeratu hori, baina bada importantia kapazitate historiko bat guk ulertzia zer pasaten dan, zer pasau dan, zer funtzionadoen, zer ez, eta hori da prozeso dinamiko formatibo. Vale, ba, lau ekarpen hauekin bigarren blokea, bueno, hemendik, ez, bigarren blokeari dagokionez, ba, bukatu dugu eta berriro ere hitza zuena da. Hemendik ez da oso ondo ikusten, ze kistolako argia daude eta ez dakigu nola egongo zareten, baina hemen goian bero gabe eta espero dugu zuek ere, hola egotea eta zerbait imatzea. Piztu da. Bai, argi dago espazioak ez duela horretarako laguntzen, bestelako espazio batzuk ere eraiki beharko ditugu, ez? Holako gauzak egiteko, eta edo... Bai, kontu batzuk... Noretzako pixkat hemen aipatu den bidetikan eta hezkuntzan eman den bilakaera eta nabarmena da, ez? Eta hor aipatu da momentu batean hezkuntza formalak berak eraman du bilakaera horren atzean arrazoi parte bat edo pixo handi bat, ez? Lehen hitz egin da momentu batean kuadroetaz edo ezagutza zabalagoa zegoela lehenoko garai batzutan, gaur egun nik hiperespezializazioa zitzen gonduk ekasik, ez? Unibertsitateetan ematen diren gaur egungo ikasketak, tesiak, badoaz ja espezializazioaren espezializazioa, ez? Eta pixka bat, oro jakiletasun hori edo pues, gaur egun garai bateko intelektualekiko izugarrizko aldea dago, ez? Ez da olako kuadrorik edo olako figurarik ematen, ez kasik. Orduan, bueno, hori niretzako badak ezka elementu bat, utxune bat nahi baduzue, aldi berean baditu bere abantaila batzuk, espezializazio horrek gauza batzutan seguraski gehiago sakontzera eraman gaitu, eta ala behar zuen kasu batzuetan sakontzen jarraitzeko, eta baten begiratu hartzien, ez dakit, agura ingo zetaren erabilerari, akaso pues, hori nola gramatikara ematen zen, eta garai batetik onera zebilakara izan duen jakiteko. Behar bada ezinbestekoa zen, baina bueno, eskate horrek baditu beste alde onak eta bere alde txarrak, ez? Orduan, bueno, kontua guztia esan da bizkat nik nahi nuen gai ontara ekarri hain zuzen ere hezkuntzarena, ez? Hemen herri mugimenduko jendea juntatu gara nagusiki, baina badago hezkuntza mundu oso bat antolatua, ezagutza garatzen duena, formazioa garatzen duena eta askotan hemen aipatu den bezala niretzako hezkuntza mundu horren eta mundu gizarte mugimenduaren arteko beraz teoriaren eta praktikaren arteko deslotura edo amildegi ez da barri ematen da, ez? Orduan, nik
hor ikusten dut behintzat utxune nabarmen bat, eman den bilakera hortan sortu dira, jakitun batzuk hain bagaitan eta espezializatu direnak, baina jende horrek gero ez du elikatu, maila handi batean behintzat ez du elikatu, gizarte mugimendu hori guztia, inpresio hori du behintzat, ez? Deslotura horren ondorioz. Ez da egitena da, zuek pixka bat hori nola zuen, eta aldi berean, baote duzuen zuek ere alako hartu emanik mundu akademiko, unibertsitatearekiko xikaz zuen formazio kontuak eta bar lantzerako garean. Irintzea darako, badela inorri interesatzen ez zailan etendura bat, eta guztiok balio bat atako genukela, etendura da, austura horri bulta bat emango bagenio, eta ustardurak eta elkarlanak bilatuko bagenitu ez. Aipatu dira oain eta lehen hola merkatuen asuntoa, formazioa, individualismoa eta horrela. Nik horretaz uste dut herri mugimendua saiatzen dira egiten formazioa da hola kontestu batean formazio porto balas eskinaz. Aitu namonak ere formatu behar dira. Mundu guztia ikastaroken berritu ontaz, hartaz, baina ikastaro multzo guzti hori eta eskolako sistema osoa eta unibertsitateko sistema osoa nik uste daukela bi pekatu mortalak. Bat, eskoletan asko ikasten dela, nola ikastea aburritua da. Matematika ikastea aspergarria da, hori du pekatu mortala. Eta segi, bai, gainontzeko asignatura askokin, eta nik uste jende gazte asko, unibertsitatean eta eskoletan ikasten duna, funtzean dela, ikastea korrotagarria dela, aspergarria dela. Gaudea bazak, interesantuak hori baino. Nik uste dut, horrek gero izango dula eragina mugimendu sozialetan ikasteko grinarekin edo. Adibidez, galdera bat, jite ipez edo. Aldatu alda jendearen ikastora eta juteko motivazioa? Galdera berdina emagineri. Bilgune barruan, badago gogua ikasteko edo buf, bai arrollo. Eta gauza berdina eneko egi ez. Odu nik uste dut, herri mugimendu informazioan, kataklismo bat dela, eskola eta unibertsitateekin gertatzen dena. Hori egia baldin bada, eta nik uste dut, neurri handi baten egia dela. Jende ikasten du, ikastea aspertzea dela. Ordu nik uste dut, beharko benduk hemen eskola, nola, revulsibo bat, pedagogikoa, ikaragarria. Eta, hori izan, galdera, komentariotxo bat. Bigarrena, ez alda eman aldaketa bat azkeneko denbora honetan zertaz formatu nahi den jendea. Formatu nahi denean, zertaz formatu nahi den jendea. Haien dugu uste dut, eman dezagune foro sozialen garae guzti horretan, otro mundo es posible, taiten ziren burrukak eta gauza horiek, baina ez tabai da, formakuntza, gai estrategikoei buruz oain hasi da pizten. Zaizu iruditzen oain dela denbora bat ekologia konpazio batera. Zen formakuntza bat, jai behar zuze da, biodiversitatea, kambio klimatikoa, el pico del petroleo, ez dakizzer, bakizzer, olako formakuntzak ez. Baina oain Grezian konpazio batera formakuntza behar daia beste tonu batekin, daukezu ya borrukaia estrategikoa hortxe begia horrean eta ez alda eman hortaze aldaketa bat, guztien duzute duz. Enen ganezka gauz, ez da bilbotarra naizelako, ez naiz bilbokua, baina egiza, emoten bozu formakuntza alternatibo bat, transformatzaile bat, dau gazteri bat eta agente bat bihar dauena eta nahi dauena. Baina nire ustez giltza da izan bida transformatzaile bat, izan bida alternatibo bat. Zin ja izan formakuntza formala ero betikua. Orduntze hor nire ustez, formakuntza formal bat, kredito bat atateko ez dakitzelan iongo dena asuntua. Baina interesa ondirik igual ez dako.
Gentia izango da kreditua bila. Baina guk formakuntza elikadura buruz, bai kontsumatzaileek eta bai baserritarrak, dakoz pilo bat. Eta ganera, ganezka. Nire ustez, akademian inguruko kritika oso ona da. Nire horko pentsaerakoa naiz. Esate baterako, akademian inguruan, Euskal Herriko baserritarren inguruko arazoak ero ikerketak independientiek autonomoak nahi dozuna, baina ez dagoz. Ez dagoz, ez dauz haututen gizarte moduan zer gertatzen da honbe baserri inguruan. Ikusten deunaz bakarrik. Eta akademian ez dago ez soziologian, ez ekonomian, ez ekologian, azterketa global bat. Eta bada gurentzako erronka importante bat zelan lortu akademiakin, pues, ekipo bat akademiako jentiakin, pues, batera aztertu eta prozeso bat irun jakitzeko, aunque sea nunga ozen. Orduntze, argi dago akademia espezializazio prozeso handi baten zunda, eta hori da arazo handi bat, eta gero da akademia argi dago dala neoliberala, da kapitalista. Da, ez da inguru bat zientzia aztertzen dana, ez neutralidade baten, baina bai ikuspuntu sozial baten. Untxe, akademiako kritikak nire ustez hor dakeu lan importante bat gizartien, erabasteko berriro hori hori mundua. Zer, gehiago nahi duzua? Bueno, ni elementu bat, bentsan ni hiltzen nahi ikuspegi batekin, refletekin zadeitzen da, eta hitz oso oso nagusina, beste artean hori deskribatzeko da pasioa. Hori da, egiten dugu gauza, edo nahi dugu egiten gauza, pasioarekin egin beharko dugu, eta pasio ingurun, eta motivazioi hori, ba pasioarekin lotuta. Ez dakit hori iguala dibide ona da, baina hezkuntza ingurun, ba azken bost urte, Euskal Girotze Barnetegikoarekin ari gea lan egiten eta HNT-arekin, hori da hezkuntza normalkuntza teknikariarekin, eta dibide asko aldatu da bere barnetegiko ikuspegi, eta lehen zen gehiago hizkuntza ingurun edo hizkuntza ikasteko planteamentu bat, eta orain da asko gehiago pertsona, hori da ume da, edo gaztea inguruko planteamentu bat euskera maitatzeko. Eta orduan bai dago eraldaketarekin lotuta gauza bat dia ezagutza bera, baina bestea da motivazioa eta posizionamentu eta jarrera individuala. Ze izaera eraikitzen dugu horren inguru. Eta batzuetan eraldaketa egiteko hori ezagutza baina importanteago da. Eta orduan ez dakit hori da igual nerentzat zentrala. Igual gu pentsatzen dugunean, trebakuntzare hitzekin pentsatzen dugunean, ba pentsatzen dugu ze ezagutza lortuko dugu toki batean, eta normal eta oso individualizatuta dago. Hori da, gune batean egongo da, aditu bat edo esperientzia bat ikasteko, baina hori izango da, ni maila individuala akumulatzeko ezagutza bat. Eta gero nire prozeso, barruko prozeso izango da, handik zehartuko dut nire praktikara eramatea. Ba, formatu hori ni uste dut oso aldatzekoa da, denbora aldatzekoa da, azkenea ikasten dugu gizarte bezala, daukagu ezagutz kolektibo bat, eta batzuetan hori importanteago da, baina ezagutz individuala. Eta nire ikuspegitik, eta behintzat hemen horrela da, adibide ba, hemen dago jente batzuk Eluiaren Aholkularitzarekin ibili genduen urte asko lan egiten, eta ni gogoratzen nahi bi edo hiru gune formal, trebakuntzen guru bi edo hiru gune formal, eta mar urteko lana. Eta nire ustez izan zen asko ikasteko ingurun eta ikasteko prozesu batzuk. Baina gune formala hori, zergati, importantena da mantentzea lotura,
gure praktikatik ikasten dugunarekin. Bestela, lotura hori ez badugu mantentze, gehiago ikastea oztop izango da eraldaket egiteko. Hobeto da, gutxiago, bueno ez da egiteko burra, baina gutxiago ikastea, baina ikasten duguna praktika jartzea, eta inbeste ezagutzea, eta gero praktika oso gutxe egitea. Orduan batzuetan horreka hori, ba erronka erreala da ez dakit, bueno, ni horrela bezatzen. Bueno, nik hortik komentatu dena herri mugimendua eta akademia eta unibertsitatearen arteko loturarekin, osea guk egia esan emagin sortu genuenetik osea kezka horrekin bueltaka gaude eta bereziki igual ba bueno, EHUko master berdintasun masterra eta ikerketa feministetan daun masterra abiatu zanetik, ez? Ikuste genuen nola jende pila bat, inkluso bilguneko militantea izateko perfila izan dezakeen edozein. Masterra itezun, tesina bat ozakitzere itezun, da gero guk, bueno, azteko tabein ez genekin tesina horren, ez genekan tesina horren berri, eta gero ezin genuen ez da ere, ba, gure praktika politikoan txertatu, ez? Nik uste dela, bueno, ba, komentatu da, ez, azkenean zeire interesen arabera ikertzen dan ere bai, ba, bueno, ba, garrantzitsua dela, ez da gaur egun ikertzen da bereziki edo ikerketa batzuei ematen zaia auspo gehiago, eta da, ba, bueno, pues, interes kapitalizetara egokitzen dana, eta instituzioek dazkaen beharretara egokitzen dana, ez? Ez dakit emakundek zenbat bebeka planteatzen ditun, ez gehiegi, baina planteatzen ditunak dira instituzioak dazkaen beharretara eta ez aldiz mugimendu feministak izan ditzaken beharretara egokituak, ez? Ta, bueno, gu saiatu ginen, ez? Ba, behintzat, ba, bueno, hor akumulatzena izan eduki guzti hori bueno, bai, ba, eduki guzti hori, ba, pixka gure ganatzen eta zabaltzen, ez? Eta, bueno, pues, bide ematen ere bai, ze, bueno, azkenean ere, horre egiten dian ikerketa pila bat, ba, kajoi baten gelditzen dira, eta ez daka, gero, ez? Igual oso espezifikoak izango dira batzuk, eta igual ba, batzutan ez digute guztiz balio, ba, ikuspegi orokorrago batean lan egiten dugun hori, baina, bueno, beste asko bai, ez? Eta, bueno, guk ere du, bueno, ose, adibide oso txikiak dazkau, ba, iaz adibidez antolatu genitun topaketetan, ba, unibertsitatean lan bat intzuen neska batzuk etorri zian, ba, emakumea eta gartzelanen inguruko lanketa bat egin zutenak, edo, bueno, edo umorea, eta, ose, esan nahi, bueno, aztertu dutenak beste ikuspegi batzuetatik, o publizitate sexistaren inguruan, hau da hor, badauzkau, baina da, hori, ba, oso, ba, bueno, ba, gure oso eskuragarri da hone jendearekin, ez, lotura hori dakazulako, edo inkluso, ba, bueno, ba, militante bat danea, deno sarekoa oso gertukoa danean, baina nik uste akademiatik baino herri mugimendutik bilatu behar deula ere bai formula, ba, guzti horietara iristeko, ez, da nik uste, bueno, behintzate, ezakit, EHUn badaudela igual aukerak, ez, gauza batzuetara iristeko, irakaslegoaren parte batera iristeko, eta hori izan beharko lukela ere, osea, pentsatzet egingo dela, baina, bueno, nik hitz egitet pixka feminismotik, nola ikuste deu, eta uste bretxa hori, ba, gainditu behar deu lan. Bai, bueno, nik ere ikusten dute mundu akademikoaren eta herri mugimenduaren arteko amildegi hori erabat logikoa, ikusita interes ezberdinak dituztela, ba, amildegia logikoa iruditzen zait. Egia da, guk gite IPS-en sarritan lan egiten dugu unibertsitate munduko jendearekin, ekartzen ditugu gure ikastaroetara, edo mainguruetan parte hartzera gonbidatzen ditugu. Nire esperientzia da, kasu askotan, bueno, kasu batzuetan, ba, unibertsitatean egiten den lana badauka, bete behar ditu parametro batzuk, ez? Eta paradigma zientifikoa dago ezeren gainetik. Eta orduan, askotan, herri mugimenduari interesatzen zaiona, eta herri kultura elikatzea,
suposatzen duena, ez da sartzen parametro horietan. Ze guri ez gertatu izan zaigu, ba, Euskal Herriaren historia izan da, GTIPzen landu izan dugun gai bat, bueno, hasieratik landu den gai bat, ez? Claro, gaur egun Euskal Herriaren historiako ikastaro bat egiten duzu eta jendeak pentsatzen du, ba, zertarako, ez? Gazteak batez ere, ba, zi, ni ja ikastolan ikasi nuen, edo institutoan, edo horrela. Eta ez dauka zer ikusirik ikastolan ikasten den historia eta guk eskaini nahiko genukeen ikastaroarekin, ze Euskal Herriaren historia ezagutzeko edo zabaltzeko behar duzu herriaren historia egin eta herriaren historia ez da agertzen testuetan eta testuetan agertzen ez dena unibertsitatean esango dizute ez dela historiografia zientifikoa, ezin dela ikertu, ez dela ezagutzen, beraz Euskal Herria ez dela existitu. Hori da adibide bat, ez? Ze amildegi dagoen akademiak edo unibertsitatea jartzen dituen parametroak eta herri kulturak behar duenaren artean. Eta gero beste alde batetik ere badago espezializazioarena, ez? Niri batzuetan grazia egiten dit hori. Orain ikastaroen izenburuak edo dira superluzeak, ez? Superzehatzak, ez da gizert. Eta azkenean badago, ez, espezializaziorako joera hori, ez dakite, balorean dagoelako, eta informazio pilo bat jaso daiteke, ez, edo ere bizigaren jendartean, ez, esaten dute informazioaren jendartea. Baina gu beti esaten dugu, ez dagoela modu hobeagorik desinformatzeko informazioaz bombardeatzea baino, eta baita ere ezagutza pilatzea, jakin oinarririk gabe, buru eskema antolaturik gabe, azkenean espezializazio batean bai, baina ez dituzu gaiak bata bestearekin lotzen, ez zoaz arazoen erroetara, ez duzulako ikusten errealitatea ikuspegi orokor batetik edo integral batetik, ez? Ez duzu garatzen pentsamendu metodo kritiko bat, autonomo bat, eta ez dituzu gauzak elkar lotzen, ez? Eta hori hezkuntza formalaren eredutik datorkigu. Azkenean dena dago, ez? Hezkuntza formalean dena daukazu kajoietan, ez? Ikasgaiak eta urteak eta horretara bideratzen zaituzte, ez? Espezializazio horretara, baina baita ere ideiak kajoietan sartzera. Eta ez errealitatearen osotasuna ikustera. Azkenean ere, ez delako, mantendu nahi dela, direlako gauzak diren bezala, ez? Eta herri mugimenduetako militantea justo nahi dutena da eraldatu, bilatu, zeintzuk diren erroak, zeintzuk diren konponbideak, pentsatzeko modu ezberdin bat landu, ez? Eta azkenean hor dago talka. Bueno, nik ere itzen nahi duke. Ez bara asko luzatzen, eta norbait gehiago hortik itzaskatu du? Bai, bai. Batzean, bai. Bale, ba, ontsen noa horuntza. aipatzen ari zarete asko espezializazioaren kontua, eta nik uste dut espezializazioak badauzkala nolabait aurpegi ezberdinak, ez? Alde batetik uste dut badugula, bai, esaten duzu izenburu luze horiek eta akademian ematen den zera txiki hori behatzearen tendentzia horrek badauzkala bere perbertsioak. Baina aldi berean uste dut espezializazioaren atzean izkutatzen dela gure nostalgia garaibateko teorilari edo intelektualek zeinek ematen zuten bost minututan esplikatu altzizutela nondik zetorren todo el mal, eta nondik zetorren todo el bien, eta nola konpondu bar genuen kontua. Eta hortik, uste dut badaukala zer ikusiare bai betidanik eta historikoki eman den jakintzaren mailaketa batekin, ez? Eta horretan uste dut teoria feministak adibide ona suposatzen duela, baina badirela adibide gehiago, ez? Eta kuriosoa da nola jendeak esaten zitu, jo, bueno, ikerketa batzuk oso espezializatuak dira, eta horrek zera portatzen du, ez? Edo, benetan horrek gizarte eraldaketari zera portatzen dio. Ja, noski, segun eta ze gizarte posiziotatik interesgarriago edo ezain interesgarri egiten zaizkigu ikerketa horiek, eta ziur aski,
homosexualei oso interesgarria interesatzen zaigu, iruditzen zaigu homosexualitatearen inguruko ikerketa guztiak azkenengo 10-15 urteetan garatu den korpus teorik hori. Jendeak pentsatzen du txikikeria direla, baina guretzat zeinentzako gure bizitza horrek markatu duen ba hori garrantzitsua da. Eta albur bat aspertuta geon den ja, teorilaria handiek esplikatzeaz kapitalismoak nola funtzionatzen zuen, baina gero guri eragiten zigun kontua inork ez zuen esplikatzen. Orduan bai espezializatua da, baina guretzako interesgarria da. Eta teoria feministak hor ere jarri ditu mai gainean gai pilo bat segurazki espezializatu bezala ulertu izan direnak, baina jartzen zituztena mai gainean, ba bueno, eguneroko bizitzako opresioak edo gauza txikietan dauden opresio handi horiek. Hori alde batetik, eta beste alde batetik uste dut nolabait akademiaren eta herri mugimenduaren arteko talka hori irudikatzea gaur egun niri oso zaila egiten zait. Ez dakit harrapatu dudan kontua da ez dudan harrapatu, baina ikuspegi historiko batetik azkenengo 10-15 urtetan nik ez dakit asko honi buruz, baina tira, animatuko naiz. Azkenengo 10-15 urtetan Euskal Herrian mugimendu feministan eman den berrindartzea hau edo ematen ari den, igual Mirenek izango dugu niri buruz gehiago, baina ulertu daiteke kontutan hartu gabe ere bai akademian eman den gorakada hori, nahi dut esan, ez da gertatzen ari ere bai, edo nire inguruan behintzat ikusten ari naiz, akademiatik jendea feminismora sartzen dela, eta behin jakindik jaso dituelako ez dakit eduki batzuk, irakasle zehatz baten eskutik edo ez dakit zer, edo master batean edo dena alakoa gero mugimenduan ere implikatzen dela eta bar, orduan ez dut esan nahi horrela denik, edo hori denik eragin nagusia, baina hain erreza da esatea eta baztertzea akademiatik gertatzen dena eta pentsatzea akademian gertatzen den guztia termino neoliberaletan ematen dela. Nik uste dut ez. Uste dut ere herri mugimenduetan gertatzen den guztia ez dela termino askatzaileetan gertatzen. Orduan, autokritikoak izan ez, gure mugimenduetan ematen diren kontuekin uste dut ere, nolabait, loretxo bat bota behar diogula ere bai, akademia barruan beste eredu baten alde edo beste eredu batetan berez ja edukiak eta metodologiak planteatzen ari diren pertsonekin. Ba hori, uste dudalako ez dela hain erreza esatea akademian guztia dago bideratua gizartea tontotzera eta herri mugimenduan dena bideratzen dugu askapen prozesuetara. Gustatuko litzaidak horrela balitz, baina uste dut ez etxaila ez dagoela engarbi ez dago ez garela inonak. Hora, hora. Amildegiari buruz, akademia eta herri mugimenduen tartean. Nik uste dut, egia dela, akademia dagoela pentsatua orokorrean, Bolonia plana, akademia merkaturen zerbitzuan jartzeko. Honek, Paul? Bai, aipatu du baserritarren kasua, eskandalosoa dela, zeutea horri buruzko, investigazioak eta hola, gero eneri eskutan jartzeko, beira, informazioa. Eskandaloso zugarria iruditzen zait, oraindik Euskal Unibertsitatean ez egotea soziolinguistikako karrera bat. Dagoenean herri honetan milaka eta milaka persona euskara sustatu nahian, daukugu filologiako karrera itzen eta gauz interesantea, interesantea. Baina soziolinguistika karrera bat ez egotea, euskararen eukitzea bakarrik, kluster de soziolinguistika, soziolinguistika klusterra, ola, voluntario bazuk antolatutako erakunde bat, eta ezotea karrera bat soziolinguistikakoa, iruditzen zait, adierazpen nerezako garbiena, akademia zen urrun dagoen erritik. Hori esan da, esan behar da, akademian, universitatean, daola jende geniala, eta horiek oso beharrezkoak direla herri mugimenduen zako. Lotura hori, lantzea, uste dut oso importantea dela. Neri burura beti iruditzen zait izen bat, eta da, Jose Azurmendi, universitatean egiten du lana, eta horre ekarpena herri mugimendu guztiari nerezako izan da impresionante. Olako jende, olako lotura, bago jende gehiago, baina olako loturan ikustuk zaindu behar direla pilo bat. Beste historia bada formakuntza eredua. Guztiz de akuerdo, Nikolson, guztiz de akuerdo, baina horrek ez du esan nahi danok maila berdineko ezagut izan behar dugunik. Behar dugu, egongo dira maila diferentea jenden tartean. Gauza, beste gauza bada, harreman horietan, dakina
ikasten badu bera bestei laguntzen ikasten. Ze harreman sortzen da jenden tartean. Baina lehenoko harira etorritan ikustu tolako jende importantea dela, aportazioak importanteak eta landu beharreko gauza. Ikustu dut hain daukigula behar bat, ehundaka intelektual, akademikoak, implikatu bat, movimentu sozialen beharretan eta hori zuzendutakoak. Ehundaka behar ditu. Bueno, gauza pare bat esan nahi ditut. Espezializazio asko aipatu da, eta behin hori Andoni Gainak aipatu zuen tenisfikazioa, kontzeptua, eta uste dut honetan oso, oso importantea dela. Jendeak gerota gehiago daki gauza konkretu batetaz, eta gerota denbora laburrean ikasten du hori, ez? Gerota gazteagoak dira aditu berriak. Eta bueno, hori hor dago, baina horrekin batera badago kontzeptu batez alabeharrezkoa dena edo egoerak eraginda edo hemen horren beste aipatzen den sistemak, baina guk geuk ere bultzatzen duguna eta da kompetentzia, ez da? Kompetentzia izan daiteke ona gauzak bereganatzeko eta baina eskorra ere bada, txarra da, bueno, azken finean leia batean jartzen gaituela eta nik uste dut hor eskerrak ere egin behar duela autokritika bat. Alegia, listoak eta masa, hau da, kuadroa eta masa ezberdintasunak ekarri duen keriarik handiena da, batzuk agindu eta besteak egin luzatu dela, ez, historian zehar, eta batzutat peioratibu egia izan dela obeditu beharra. Eta horretaz, kritikoak izan behar dugu. Eta askotan, formazioak eman dio askori agintzeko gaitasuna, ez? Eta askotan oso jantziak ziren, baina oso estratega txarrak. Eta horrek, bueno, gerora ondorioak eduki ditu. Eta alde horretatik, era berean ere, askorentzat, utzikeriaz formazioa ez da izan gauza importante bat. Eta kontatuko dizu eta anekdota bat patioetan gertatutakoa. Eta bueno, karteletan ere asko hitz egiten da gauza hauetaz, eta askotan jendea askorentzat formazio gune edo unibertsitate popular importanteena izan da, ez? Bai, hizkuntza ikasteko, irakurtzeko, karrerak egiten ikasteko, formazioaren garrantziaz konturatzeko, baina Mitxel Sarrasketak esaten du, telebista ziegetan sartu zenetik, ba, liburuek bera egin zutela, irakurketa bera egin zutela, baita ere gutunek, eta horrek ze ondorio dukuen. Pentsan, eragina baldin badu, ze ez duen eukiko gu bizigaren mundu azkar eta honetan, ez? Eta anekdota da, ni badut lagun bat, oraindik sarritan bizitatzen dut eta honetaz ibiltzen gara hizketan eta esaten dien, ze moduz gazteagoekin, eta zaten, txarto, egun guztian daude futbolean ariketak egiten eta erdi metro sexuala dira denak. Eta gazte horietako bat aterasen kalea eta ze moduz honekin da, jo, hori beti dago irakurtzen. Eta dut, ostia, ze garrantzia ematen dio militante politikoa denak autoformakuntzari adibidez, ez? Eta nik uste dut horrek, keskatu behar gaituela ere bai, ze garrantzia eman diogun denboran zehar goiti bera modu gradualean eskerrezkoin formazioari, autoformakuntzari, formakuntza kolektibari, eta nik uste dut hor oso kritikoak izan behar dugula gure buruekin ere bai, herri mugimenduetan batez ere. Eta nik uste dut, eta hitz egin dezak, eta azken 20 urteotan oso garrantzia gutxi eman zaiola. Eta unibertsitatean edo akademian edo hartu ez duenak, ez duela deus jaso, apenas, oso gutxi. Eta eman denean, eman da, norabide bakarreko formakuntza, eta ez kritikoa. Oda, formatu ditugu marxista-leninistak, formatu ditugu feministak, formatu ditugu inguru giroaren kaltetuen ez da, eta iztak, baina azkenean katekesis batzuk egin dira. Eta eredu oso gutxi egonda, eta batez ere oso tresna gutxi egonda. Eta nik uste dut, bagaudela oraindik, hori guztia eraldatzeko momentuan. Ez, euskera, euskalgintzan inguruan, ze tresna daude egon dira. Jakin, UEU, eta hori daude, momentuetan daude, iraun bizitzeko leia batean, ez daukate arpide dun edo bazkide ia berririk, ez daukate, eta bueno, hor gaude, ez? Baina, emango ditut ere bai, baikortasunerako printz batzuk, ez? Eta kontuatu zen ari ez, aspaldi honetan sorten ari dela gauza berri eta potenteak.
Hor dago Lapiko kritikoa adibidez, edo Ausnar taldizkaria, eta hor sortzen ari den, momentu honetan sortzen ari den, bueno, batutan igual jaso egia eta dena iruditzen zaigu, eta jo, hauek, gazte hauek, tenislari hauek, ze potentari diren, eta ulertuko alditu inork, ze nik institutu ulertzen edo, kontrasan horretan ez, baina, bueno, badago kezka ideologiko hori. Eta azken astetan flipatut, topatu.infon, ze maila ari naizen aurkitzen, ze artikuloak, ze gai, ze premisa, ze paradigma ari diren aztertzen, ez? Eta azkenik, atzo bertan gertatu den gauza bat, ez? Atzo Twitterlari bat, Almuen Lucha izeneko neska bat, deklaratzera eraman dute Audientzia Nazionalera. Tweet violentoak idazten zituelako. Eta beste froga bezala aurkeztu dizkio epailak Gramsciren aipamenak. Eta atzo Gramsci, trending topic izan da, eta mundu guztia aritu da zitak egiten, aipamenak egiten, bideoa jartzen, eta beste mundu erdi aritu da nor da hori galdezka, ez? Ustez eskerrean zegoen jendea eta ezagutu ere zuena egiten. Eta esan dut, badaudela ere baikortasunerako, bueno, motibuak eta, baina batez izan behar dugula oso kritikoa gure buruarekin, ez flagelaziorako, baizik eta aurrera egiteko, ostras, kezkaz hartu behar dugu formazioarena, eta nik uste dut, utzikeria handiegia egon dela azken urteotan, askok leporatuko diote eukidugun gatazkari, eta beste, eta beste premisa batzuk, beste premia batzuk dela, baina beti dago tartea, minutu bat, hamar minutu ordu betez, gai hauetaz jarduteko, eta ez da egiten. Eta ondorioa da orain, ez? Oda, boteriari buruzko, ez da bai da pilpilean egon beharko lukenean, kontraboteria izan beharko luketen herri mugimenduak, daude guztiz, edo botereak berak, kudeaketak eraman ditu herri mugimenduko partaideen batzuk, eta herri mugimendu ari da geratutan ustuta, eta ez dugu sartzen gure gai ordenetan zer gertatzen den herri mugimenduarekin, ez delako lehentasuna orain, kudeaketara dedikatzen da eskerra. Eta orduan, kontrasan hori badaude, lehenago dedikatu zen bezala ikastola montatzera, edo dedikatu zen bezala unibertsitatean eskerreko baloreak, bentzat, ordezkatuak izan daitezela, eta horrela gabiltza, belaunaldi. Hasieran esan dugu hiru ataletan banatu dugula mai inguru hau, baina nik uste dut denbora aurrera doala, jendea altzatzen ari da eta gainera ez hemen inguruan ditudan lagunek hirugarren atalari buruzko zenbait ekarpena egin dituztela. Beraz, saiatuko naiz laburbiltzen edo behintzat ez nik apuntatu ditudan gauza batzuk horren inguruan botatzen eta hitza berriro zuei pasatuko dizuet, barkatu. Orain arte hitz egin dugu, bueno, beste gauza batzuei buruz ere hitz egin dugu, baina ez zer nolako formakuntza behar dugu, nolakoa izan da orain arte izan duguna, nola aldatu den horren inguruko ulertzeko era, eta horrelako gauzetaz, eta hirugarren atal honetan hitz egin nahi genuen, ez zer egin baizik eta nola egin, metodologiari buruz nahi baldin baduzue. Baina uste dut, honen inguruko zenbait gauza entzun ditugula orain arte, ez? Nikolak momentu batean sentikuerpo pensanteari buruz hitz egin digu, hori badala, ez? Pertsonak ulertzeko beste modu bat eta baita ere elkarren arteko harremanak eta hoien barnean formakuntza ulertzeko beste modu bat, ez? Teoria eta praktikaren arteko uztarketaren beharra bai Haizeak eta baita Paulek aipatu dute, militantzia ereduei buruz hitz egiteko beharra ere, ez? Formakuntzari buruz hitz egin nahi baldin badugu eta baita ere, bueno, pertsona desberdinek aipatu dute, bueno, elkarren artetik eta erakunde ezberdinen arteko, ez? Prozesuak martxan jarri beharko genituzkela. Beraz, bueno, hor orain arte aipatu diren ideia batzuk, nik uste dut askoz ere gehiago atara direla, baina ja, nik ez ditu dela behar bezala jaso, edo momentu honetan ez ditut goratzen, baina ez, honetaz hitz egiteko unea dugu hau, ez? Nola ekin beharko genioke formazio honi, eta zeintzuk dira, gaur egun dauden ahuldade eta erronkak, ez? Baita ere ez dakit mistizismoaren beharra ez, entzun dugu, olako gauzak. Orduan nahi baldin baduzue, hortikan galderak baldin badituzue eta aretoa ustu baino lehenago, ez? zuen aitza berriro.
Bai, utxune handienetako bat, nahi ditzian, izango litzake, sorkuntzari begira dihoazten bideak. Alegia, utxunez ari bagea, bintzat. Sensibilitate bat, landu beharko genukela iruditzen zait, baina bati bat, irakurle honak behar dira. Alegia, irakurleak ez liburuak irakurtzen dituztena bakarrik, baizik ingurua, jendearen jarrerak, bestearen erreakzioak, beste pentsakerak. Hori dena sentitzeko eta ondo irakurtzeko gaitasun bat behar da, gaitasun bat edo bintzat leku egokiak. Un komunikazioa erresa den, bitartekoak ere harinak diren, ba, jendeak hitz egiteko, espresatzeko eta barrez. Osea, sormena ez artistak izateko, baizik komunikatzen ikasteko, eta eguneroko hortan bakoitza bere ekarpena egiteko, ez? Ekarpena da, aurren hezkuntzatik hasi, semen hezkuntzatik hasi, ez dakit, jazkerari ere garrantzia emanez, eta baita ere, ez dakit, hitz egiteari edo abesteari, ez? Berdin da. Uste dut hor utxune badagola, oso nabaria hezkuntzan, eta esango nuke oso aurreratua dirudien pedagogi, ikastolan inguruko pedagogian ere hor abandono badagola. Utxune badago garai batean, nik uste dut ikastolak sortu zirenean, bazegola joera bat, pixkat plastikaren bitartez, eta musika eta antzerkiaren bitartez, aurrak sensibilizatzeko, eta uste dut hori ere metodo urtsu batzutan gehatu dela, eta ez daudela oso ez dakit eguneratuak. Nikolak ere zorkuntzaren gaia aipatu du lehen. Bai, ados nago, eh? Eta bakarri igual da asunto ikusteko gauza batzuk gu adibide bat, fizikoa, esatea, senti cuerpo pensante garela. Ba, gorputz hori, fizikotasun hori, nola lortzen da? Ba, Estatu Batua Unibertsitateen orai diseinatzen gari dia jardineria, gente gertutik ez izateko. Hori da, martxa bat egiten baduzu, bat batean daukazu mazeta handi bat, eta martxo horrela egiten du. Eta gero bat batean daukazu bi, eta bi zatitu behar duzu. Eta horrela. Orduan, transmititzen duen hori zer da? Puskatzen gai dia, adibide, lotura daukagun jente artea eta sentitzea ni bestekin ibiltzen gari naiz, indarre ematen du mundu aldatzeko. Orduan, ematen du gorputza egiten gai geha, ba, igual egingo dugu dantze da, ez, mundu fiziko daukate ideologia bat eta antolatuta dago eta lurraldetik nola puskatzen ari dira lurra eta zer egiten ari dira maila fisiko, ba hori da elementu nabarmena bat. Eta ideologikokin ari dira lantzen. Eta fisikoki txokatzea edo konfrontatzea sistema bat, ba jente asko pentsatzen du, antimotine edo ez dakit nola deitzen duzu hemen, baina antidisturbio haundia direla. Neurritzen baduzu ez dia hendia. Beste jente batzuk igual pixka bat ondiago momentu batean, baina normaletan ez. Baina ikusten baduzu ematen duzu fiziko aldetik, beste potere harremana, beste harremana. Eta hori sortzen da elementu batzuk orduan. Ez dakit, kreatibidade hori ere bai horrelako gauzu lertzeko eta puskatzeko momentu batean, ba igual hain askatzaile izango dia, mai ideologiko beste elementu bat ulertzeko. Ba, ez duzen nahi, ez dakit ados nahu. Eta gero beste elementu bat da, lehen hezkuntza ipatu duguna, ni uste dut hezkuntza guzti eta akademia bertan, bai dago, jente oso polit eta oso aberatsa eta oso interesgarria, beste gune guztin bezala. Asunto da, akademia eta hezkuntza nire uste behintzat dago dialektika bat, gune hori dauka dialektika bat, eta da ikasten eta irakasten artean. Zenbateraino ikasten duguan, edo ikasten dugume bat, zenbateraino irakasten du sistema edo irakaslea zerbait. Gai inguru, beste zerbait inguru. Eta ikusten badugu noriz egiten du, gero eta gehiago sartzen da ume bat, ahonditzen denea, gutxitzen da hitz egiten duen denbora. Orduan, ez da bakarri gunean dago dialektika bat oso interesgarria, baina nork hitz egiten du, hori da, nork kontrolatzen du toki hori edo gune hori, oso importantea da.
Orduan, akademia bera oso interesgarria, eta espezializazio oso interesgarria bai. Nork kontrolatzen du espezializazio hori, eta nork kontrolatzen du prozesu hori, hori nirentzat espezializazio baina importanteagoa da. Eta nik usten dut espezializazio bide askotan kentzen dugu kontrola jenteari. Ordua, handago gakoa ez da espezializazioa bera, espezializazio oso interesgarria, eta oso aberatsa da. Baina, ibiltzen badugu espezializazioa, ez dakik galdu dut, Kristina. Bueno, ibiltzen dugu espezializazioa kentzeko, kontrola kentzeko, ba, handago arrazoa, ez da espezializazioarekin. Da kontrolarekin, non kontrolatzen du zer. Beste norbaitek zerbait gehitu nahi du, edo mailan zaudetenon artean zerbait gehitu nahi duzu, edo... Zerrum ez da gauza esatia. Baina hemen itxu geratzen ari gara. Hola, hola behiratu behar dugu, ze. Zitako beto horreko. Bai. Ba, ez dakitia bederatziak dira, eta orduan, bueno, inork ez badu ezer gehitu nahi, egia esateko, bueno, ez dakit, orduak pasatu alditu olako gaietaz hitz egiten, eta espero ezagun, hause, bueno, hasiera izatea, eta gure artean, jarraitzea, bueno, hasiera, zan nahi dut, askotan hitz egin dugula gai hauetaz eta jarraituko dugu, baina, bueno, ba, ez dakit, olako zea bat, zeo zer berezia izatea, eta gai hauei, ez dakit, pixka eta hautzak entzeko balio izatea. Eta gogoratu du bihar zazpiretan ere berriro hemen beste maili inguru bat izango dugula, kapitalismoak baldu alternatiba, eta hortxe, pertsona eta kolektibo desberdinek hartuko dute parte, kolektiboen aldetik, hiriak kolektiboa, gaur hemen aipatu da momenturen batetan espazio fizikoa, eta, bueno, olako gauzetaz, lan egiten duten pertsona dira, eta bestaletik herriola, ez? Une hauetan, Otxandion, udalaren, udalgintza edo beste modu batetan esantolatzen ari den kolektibo edo erakunde hori, eta gero baita ere, Iñaki Antigüedad eta Mertxe Larrañaga barkatu. Nikatuta nagoia. Horixe, eskerrik asko etortzeagatik, plazer bat izan dela hemen zuekin egotea, eskerrik asko zuei eta bihar arte.